hainbat urtez itxaron dugu txosnak herriko erdigunera bueltatzea eta aurten lortu dugu helburu hori, askatasunaren etorbidean jarriz. Ekintza berriak antolatu ditugu, haien artean, herriko ume, gazte, zein heldu, doain gozatuko duten 75 ekintza baino gehiago. Modu honetan guztiok parte hartzeko eta batera ondo pasatzeko. Hala nola, kontzertuetan, txokolatadetan, tailerretan, umentzako ekintzetan, kale antzerketan, zumba sesioetan. El recinto de Txosna será un espacio desde el cual se impulse unas fiestas libres de agresiones sexistas, donde no tenga cabida ningún tipo de agresión machista para todos los colectivos, ya sean de lesbianas, gays, transexuales y bisexuales. Donde todas las personas pueden vivir con libertad las fiestas y los espacios festivos, al igual que sean verdaderamente integradoras y sin ningún tipo de obstáculos o barreras para su accesibilidad. Por estos motivos, desde la Comisión de Txosnas, conjuntamente con el Centro Asesor de la Mujer Argitan, se ha activado un protocolo de actuación ante las agresiones sexistas que puedan darse en el recinto festivo, impulsando espacios libres e igualitarios donde se remarque, que el no es no. Gaur egun bizitzen ari garen egoera ekonomiko latza kontuan hartuz, prezio egokiak jarriko ditugu, guztiontzat eskuragarri egoteko. Hala nola, jaietako azken egunean, 17an, kalimotxoa eta garagardoa euro batean salduko dira. Beste urte batzuetan bezala eta izandako ondorio onuragarriak ikusiz, berrerabiltzeko edalontziak eskaintzen jarraituko dugu. Horrela jai garbiak bultzatuz eta kaleak ahal den guztian kutsatu gabe. Horregaitik ere, espero dugu gure udalbatzak zakarrontzi zen kontainer nahiko jartzea. Gure helburuetako nagusiak herriko jaiak guztiok goza dezagun, parte har dezagun eta ondo pasa dezagun dira eta horretan gogor ibiliko gara.